Kaixo guztioi, gaur gurekin Gaizka Maiza, ongi etorri. Kaixo, Ezer. Bueno, Gaizka saskibaloi jokalaria da, duela 1000 hilabete hasi zen Win Informationekin nirekin lanean. Momentu hartan Huelvatik Castellonera kategoria zigo zinen. Eta bueno, kategoria zigotzen denean, jokalari bat, beti zalantzak ez. Gai izango tenaiz kategoria berrian nire maila erakusteko. Zeintzuk ziren garai hartan zenituen beldurrak, inseguritatea Gaizka? Bueno, ni lehenagotik kategoria hortan jokatutakoa nintzen, eta ez dautzen un kategoria. Eta, banekin, ze maila da hon, maila exigentea, eta, banekin maila eman nezakela, baino barrun indar batek esaten ziten, laguntza hori eskatu beharra neukala. Zer nik uste bestela nula disfrutatu eten bezala. Orduan neukan inseguridadea izan maila zigotzen naiz, ondo, aurrek lehengo mailan ondo nabil, gustuan nabil, baina bai maila berri hontan beharretela kanpoko laguntza bat, pixkat disfrutatzen segitzeko, eta neukan bai barrun indar batek esate ziten laguntza eskatu beharra neukela, eta horregatik jo nun zure hona. Zergatik hautatu zeniden eri? Bueno, ezagunak baneuzkan lehenagotik zukin lanean ibilitakok, eta erreferentzi onak eman zizketen zuregatik. Eta, egia esan gu ere lehenagotik irratsaioen baten eta bestela kointzidutako gea. Eta bestela ere bai, Instagramen eta ikusitako edukiagatik eta azkenen zurana jotzea erabakinen. Zeintzuk ziren garai hartan Gaizka zituen inseguritate horiek, ez? Zer pentsamendu etortzen zaizkizun, esateko, espektatiba baditut, nahi dut maila berri hontan, kategoria gora kontan jokatu, baina, ostras, ez dut benetan egunekunean sinisten, landu behar du gehiago siniste hori nigan. Bai, nik uste pasea izan zaitena beti maila exigentetan da jokatutenen, nire buruan gan igual gehiago sinistu behar rula, ez? Erresa da igual esatea, bai, sinistu zure gan askotan esan izan diate, bai, etxeko entrenadorek, bai, zure gan sinistu, eta baina azkenen da, zerbait, zuko beto jaingo zune baina askoz komplejoa da. Orduan beharroi neukan, banekin zuk zen ezun bezala, barrun nik indar bat banekin maila eman ezakela, baina enekin nola atea nire potentzialoi. Eta, egia esan hasieratik zukin lanen hasi nintzenen klik bat inun, ze, askotan ez zuri haitu izan dizut alimentazioa ondo eman, deskantzua, gimnasioko entrenamentu lanak, kantxako lanak, eta gero beste faktore bat dago buruana asko eragiteula. Eta nik zan arlo bat landu gabe neuken hauendik, nire burua igualen nuen ezautzeten bezala, eta nik uste horrek eman zitela beste punts bat o beste indar bat, behintzat disfrutatzeko eta gero disfrute horrekin azkenen zuk askotan esatezun bezala erantzunak bakarrik itortzia. Bai, netzako exitu kasu handi bat izan zea Gaizka, batez ere zuk izan zuna, ze azkarri nintzen un klik hori ez? Batzen ez, lehenengo bigarren partidutan hasi zinela askoz ere suelto gogatzen, gehiago zu sentitzen, puntu gehiago sartzen. Zein izan da zuretzako gakoa edo esatea, ostras, nola egin duzu klik hori eta egotetik hasiren inseguritatekin, beste ze pentsatuko eta entrenare ze pentsatuko eta demostratu behar dut eta benetan lortu dituzun emaitzak bestera. Bai, guain zuk esan ezun bezala, pixkat igual nean oso pendiente bestek ze pentsatuko guen tema horrekin beti. Eta horrek azkenen interesaituna da, handitu beharren, azkenen txikitu eta horrek bultatzen zaitu ez disfrutatzea, erantzunak ez zia etortzen, frustratu itezea, bukle baten ez dela sartzea, eta niko izan justu nahien una. Eta gakoa, ez dakit, lehenengo momentutik batzen naiz zukin goiz baten nijoan entrenatzea partidoko egunen,
Eta zukin gako llamada hortan pare bat gakola esan zen izkian, gero hortaz aparte bai egia esan asko disfrutatutela bai lanketa horiek zubialitako lanketa egiten. Gero esan dezake irakurtzen bai pixkate berriz afizionatu naizela, ze inoiz ez dut izan irakurtzeko jarrera o gogoi, baina guain igual interesatzen dizkiten gauzoi buruz irakurtzeko berriz piztu zaite grino edo gogoi eta hoxe. Zeintzuk izan dira zure sentsazioak kantxan denboraldiaren amaiera honetan, ez? Formakuntza eta gero. Oso garbi neuken partidun pasatzezala ondo ibiliko nintzela. Orduan barruko konfiantza hortatik, azkenen utxegite bat da momentu bai kanasta fallo bat, defentsa txar bat, utxegite bat da momentun, beti kapaze izaten nintzen, kliko egiteko eta hurrengo ekintzan zentratu eta banekin barru neuken sentsazioa, lehenagotik neuken sentsazioa bezala, ostia, bildurrak eta ez dakiz eta bakize. Neuken sentsazioa, lasai honai, gauzak ondateko ituk, azten zeharreko lana ondo indek, gero ez duela esan nahi azten zeharreko lana ondo indela, azte buru lana, hori ez da, bestela ez ginatek hemenago. Baina, bai nukala sentsazioi, lasai nire buruakin, beste mentalidade bat, lehenago beldurrak, inseguridade neuken da, orduan, azkenen lasaitasun horrek emateizuna da kantxan fluir edo esate genuen sentsazio hortan egon eta etzaizu inporta kanpon gertatzena. Lehen igual horrek asko afektazio zitela eta samarrak batela ere nahiztazukin formazioa bukatu nuen, horrekin nula 3 partido, 4 partiotako beste bajoi txiki bat eta egia esan, guatzen naiz deitu nizula, idatzi nizula eta beste pare bat gauzekin da gero ere etxen betire alde hortatik gai gogorrin diate, batez ere aitak igual, ulertzeulako, saskibale mundua eta ulertzeulako eta pixkat nire lekun jarri nintene alde hortatik eta pixkat despistatzen egin da berriz egueltatu eta egia esan demoraldia orokorren oso txukuna atea zait eta oso guzti bildiz. Azkenen konturatzen gara burua gorputza bezala dela, ez? Gimnasioetan jute garen, kirola egiten dugunen, gure gorputza ondo sentitzen da, jateko garbi jaten dugu eta zuzen goaz. Burua igual, usten dugunen entrenatzetik, burua usten dugunen, pixka berriro hasten dira, inseguritatea, gehiago pentsatzea eta estado de flow edo fluidez hori galtzea. Barkatu esir, oan esan deken horrenaria, neuken, ez dakitzen ekin ziten nun, neuken sentsazioi, zuk informazioa bukatu nuen, neuken sentsazioi, pixkate jarraitzeko irakurketa egiten, da zuri guatzen ez eskatu nizkizu irakurketa batzu, pixkat ez deskonektatzea ze guatzen nahi zuki informazioa utzi nunen, horrekin ditula 3-4 partido, ostia, ez dakitu bat zer falta zaiak. Baina, gero berriz, ondo. Askotan egoak hartzen dut, hau ja está, ja beti dago, eta ja indet, ez, benetan gorputza bezala. Sagarritu behar dugu bideo hortan, zorionez, gure konfidantza gero eta gehiago ez dago mugarik, gure fisikoa beti batu betekerako bezala, eta buru ere beti dago hobetu eta horrek ematen dugu gehiago disfrutatzera. Aizka, zer esango zenioke hemen ikusten dagoen kirolari gaztenen bati, edo kategoria zigo dutena, edo, egoera berri bati aurre egin behar diona, eta zalantzatia binarari, dituna inseguritateak eta barruan duena, ostras, nik alko nuke maila hobea eman, baina zerbait badut ez idean hauzten, zer gomendi emango zenik bai? Azkenen, norberak balin baki maila eman dezakela, eta ematen ez talai, gero faktore asko daude hor, zure fisikoa apartele zaintzezun, deskantxoa betezun, entrenamendutan ze entrenamendu kalitate emate dozun entrenamendu denboran. Baina bai izango niokela, lehenu esan duguna erresa da, bakoitzak bere buruan gan konfiatu garrauka horrena
beste edozeinek zuri aukera bat emateko, ezin da barruko beldur horietatikan errenditu goi mailan, hori garbi dago. Orduan, o laguntza eskatzeko, o nik izango nuke laguntza eskatzeko. Nik adibidez, hain pentsatzen jarrita igual lehenago eskatuko nun, beste bizitza baten igual. Baina, bueno, momentun igual dazkazun inseguridadengatik igual ez duzu eskatzen, bueno, arrazoi desberdinatik, baina, bueno, laguntza eskatu, disfrutatzeko bintzat, disfrutatez baldin bada zerbait, ez talako bere kirola, bere arloa, bestela igual buruak ez dio uzten eguneko unean makinatzen, orduan, bueno, laguntza eskatzeko, esagun. Zergatik kostatzen zaiguen beste laguntza eskatzea? Zati, eskotan kirolari ez dut, gaizkineok eta partiu txar bat edo berriro konturatzen zea ez zezula zure errendimendu honen atera, gaizki sentitzen zea, baina berriro, beste astebetean jarraituko diat, eta jarraituko diat. Zergatik kostatzen zaiguen beste aldaketa egitea, zergatik azkenen luzera konturatzen eta galtzen atatzea, ez duzu, bain dela 2 hilabete, 3 hilabete hasi zen manitz, hau jakin zen manu? Ez dakit, igual munduako gizartea dauzkan prejuizio horiengatik ez dakit, nik uste guain zuko beto jaingo zuni baino guain adibidez kirol profesionalen igual coachan figura hobeto ikusita da guain, igual indarri hartzen dira, nahiz eta guain ikan lan asko da honeteko alde hortatik, baina bueno, pixkat igual gehi ikusti dela, baina nik uste, ez dakit, mundua dauzkan prejuizioengatik, jendek beldura daukala eta gero, ez du merezi, ez da zuri gustatzen zaizun hortan sufritzen ibiltzean ikuste. Eta bai nahi pasa izan dut zaitena da askotan igual partido 2 txarrakin eta esan hurrengoa ondateko zaila, hurrengoa junda, berriz igual eska ez da. Sartzea bukle baten ez dakit nola esplikatu, azkenen pentsatzen aztetzeari gero kanpon ze pentsatuko guen, gauza asko dira etortze zaizkizunak orduan. Bueno, nahiz eta eolako formazio batin gero etorri gaitezke partido txarrak, baina behintzat kontziente izan barrokazu bai ikasitakoa, bai etorkizun baten ikasitako horrek balioko izula eta jakin behazu pixkat puntoi aparte bat iten ez, ni azkenen zukin lanen hasteko arrazoietako bat izan zen, banekin laguntza hau eskatzez baldin banun, en nula errendituko guen errendituten ez da, hori naho, eguneko seguro. Orduan, dena esan dena, disfrutatu eta bestela laguntza eskatu. Oso ondo. Ezka, nire partetik eskerrik asko, benetan, plazer bat izan da zuri laguntzea eta zure hazkuntza aldaketa hori ikustea, kanpotik hande gozatu ditzen duelako, eta benetan eskerrik asko, horren egutegatik. Eskerrik asko zuri.